Asteburuetan gehiegi edaten duten gazteek arreta arazoak dituzte eta gainerakoi baino gehiago kostatzen zaie jarduera batetik bestera pasatzea. La capacidad de cambiar mentalmente de una tarea a otra, es decir, tú estás leyendo un libro y mandas un WhatsApp. Santanderko neurologo talde batek 102 gazteri egin dien ikerketaren ondorioetako bat da. Eta zer da asteburuetan gehiegi edatea? 2 orduan, alkoholdun 6 edari edo gehiago edatea. Este consumo de fin de semana, que quizá no se le haya dado tanta importancia, pues tenemos evidencias objetivas de que algo está pasando en el cerebro. Izan ere, 22-23 urtera arte garuna ez omen da erabat garatzen eta alkohola kalte handiak eragiten ditu garatu gabe dauden ataletan. Ikerketak beste ondorio bat ere eman du. El efecto del alcohol puede ser acumulativo. Cuanto antes habían empezado... Zenbat eta gazteago edaten hasi, kalteak handiagoak omen dira. Gainera, asteburuetan alkohol gehiegi edatea kaltegarriagoa omen da aldizka neurrian edatea baino. Adituak bereziki kezkatuta daude ondorio hauekin guztiekin, beste herrialde batzuetan ez bezala, gurean gazteak oso goiz hasten direlako edaten.